Bigarren bideo laburpen honetan hasiko gara prestazio horiekin. Bale, prestazio horiekin beti egongo da, depende zenbat kotizatu duzun, bale? Depende ze kotizazio mota duzun, horren arabera izango da zure prestazioa edo dagokizun prestazioa. Badaude, zera horiek, lanian egon bazara eta kotizatu baduzu, horiek izango dira kotizaziopeko prestazioak. Baina kotizatu ez baduzu edo baldintza betetzen ez badituzu, orduan hau izango da beste mota batekoa, prestazio ez kontributiboak. Bale. Baditugu zera horiek araubide orokorra. Kasu honetan badaude bi modalitate, bale? Araubide orokorran lanean baldin bazaude, orduan gaude orain, hitz egiten kontribuzio prestazio ekarpenekoa, kontribuzio egin baduzu, hau da, lanean egon bazara eta zuk kotizatu egin baduzu. Bale, orokorra, kasu honetan artista, kirolaria, funtzionariak, besteren konturako egiten duen lana, eta berezia autonoma bazara, nekazaritza sektorean, itsasoan, kasu horretan beste modalitate bat dute. Bale, osasun laguntza, zertan datza? Guztiok daukagu, bale? Gaixotzen bagara, ambulatoria, ospitalea, bale, farmazia produktuak, eskubide daukatu, guztiok daukagu horren eskubidea. Aldi baterako ezintasuna, bale? Eta kasu honetan, jartu behar duzu eta da denbora txiki baterako, gero berriro bueltatzen zarelako lanean, eta kasu honetan. Baina gero badago iraunkorra, denbora gehiago baldin badago, bale? Behar baduzu, badago txikiena, edo txikiena denborari begira eta larriena ez dena, baliagarritasun partziala, eta hortik gora izango dira grabena, bale? Kasu honetan berezitasun handia da zera horiek kasurik larriena. Bale. Beste prestakuntza importante bat da amatasuna, bale? Amek erditzen dutenean edo haurdun daudenean daukaten eskubidea, lanera ez joateko eta egoteko horre, kobratzen, bale? Baldintza joan daitezke aldatzen, eta, momentuz dira 16 aste, eta lehenengo 6 aste zi edo zi, erditu bezain pronto hartuko ditu. Eta aitasuna berdin, baina kontuz, bietan ez da bakarrik hori ama edo aita biologiko izateagatik, baizik eta izan daitezke be bai, adoptatu, onartu duzulako edo zure babesean daudelako umeak, bale? Baldintza betetzen badituzu, perfecto. Aitatasunean, Espainia da zera horiek, eskubide hori, Europa eta munduari begira aurreratuan duen herrialdea. Langabezia da beste prestazio importante bat, eta, komentatu duguna, bale? Betetzen badituzu baldintza lanean egon zarelako, joango gara kobratzen horren arabera. Baina betetzen ez badituzu laguntzak eta demostratzen baduzu, dituzula ume txikiak edo baldintza bereziak, bale? Baldintza horren barruan, baldin bazaude, mota hori hartuko duzu, baina kasu honetan kobratuko duzu gutxiago, kotizatu baduzu baino. Erretiroa izango da Seguritate Sozialak ematen duen beste prestazio importantea. Berriro bi modalitate, kotizatu baduzu eta kotizatu ez baduzu. Kotizatu duzunaren arabera, hainbat urte, hainbateko joan zara zera hori kotizatzen, gero eta gehiago, gero kotizatu baduzu, gero eta gehiago, izateko eskubidea. Bale? Baldintza badoaz aldatzen eta gero eta urte gehiago eskatzen digute, erretiroa, jasotzeko. Eta, kotizatu ez baduzu, asko edo, orduan, kasu honetan beste modalitate bat dago. Eta beste modalitate batzuk, beste prestazio mota batzuk dira, amamak lanean egon ez badira, bere gizonak hiltzean, badaukate diru laguntza txiki bat horiek. Ez da zera nahikoa, baina hor egon badago, umeak hori gurasoak hiltzen bazaizkie, badago beste diru laguntza batzuk, bale? Eta honekin ematen dugu bukatutzat bigarren.